Kaixo, June Herrero naiz, Gatikarra, 23 urte dekodaz, eta hemen Gatikeko farmazian beharritzen dut. Aukera hau eman zidaten eta ideia ona iruditu zitzaidan hemen herrian euskara bultzatzeko. Gatikan euskara asko entzuten dan arren, gazteon artean gehiago egin behar genukela uste dut. Adibidez hemen farmazian gehien bat nagusien artean egiten da euskara. Egia da, eta nik ikusten dut jendeak, jende asko dago adibidez ez dakila inbeste, baina adibidez ikusten dauela, ni nagoela aurrekoari euskara esaten ditzen eta berak saiatzen dira euskaraz berba ditzen. Niretzako euskara oso garrantzitsua da eta hizkuntza oso polita. Nik jaio nazenetik etxean euskara egin dalako. Ni ahobizi izango naiz.